Kaixo, ongi etorriak Bioklogia podcastera. Podcast honetan kultura zientifikoa lantzen dugu eta batez ere zientziak dituen edo izango dituen eraginak gure gizartearen hobekuntza eta gure ingurugunearen hobekuntzan. Gaur Sandra Camarero daukagu gurekin. Sandra Polimat ikerketa zentrutik etorri da, Donostitik. Sandrak ingenieritza ikertzen du eta gaur berarekin aztertu dugu zer da ingenieritza, zer nolako emaitzak lortu ditugu arlo honetan, zer nolako erabilpenak garatu ditugu, zer nolako eunak eta laborategian sortutako eunak eta erabiltzen dira klinikan, eta zein da honen etorkizuna. Aztertu ditugu hainbeste gai eun garapen horretan, eun ingenieritza horretan, eta gero baita ere beste gai batzuk landu ditugu, adibidez emakumeen egoera zientzian, edo baita ere laborategi klinikara pasatzeko prozesu hori aztertu dugu apur bat. Oso elkarrizketa interesgarri bat izan dugu. Beraz, adi egon, eta gozatu Sandra Camareroekin eduki dugun elkarrizketa gaur orain daukazue zuekin. Mila esker gure podcasta jarraitzeagaitik. Bueno, kaixo, egunon Sandra. Mila esker Bioklogia podcast honetan egoteagaitik. Gure gonbidapena hartzeagaitik, eta baita ere mila esker, azken batean emakumeak zientzian programa dela eta lortu dugu zuk hemen egotea. Beraz, guztien helburua baita ere da zientzia kultura edatzea, eta kasu honetan baita ere emakumeak jokatzen duzuen paper garrantzitsu hori aurkeztea baita ere, eta baita ere guiko ditugu aukerak, aukeraren bat izango dugu elkarrizketaren zehar horri buruz baita ere hitz egiteko. Sandra, zuzara Camarero Lab ikerketa laborategiaren zuzendaria. Polimat Donostiko polimeroak materialak eta ikertzen dituen ikerketa zentruan. Eta bereziki zure lana eunen ingenieritza ikerketan dago nolabait bideratuta. Behar bada hortik hasi gaitezke, azaldu dezagun apurtzuet, nolabait eun ingenieritza aipatzen baldin badut, behar bada entzuleak, ikusentzuleak zerbait imaginatu dezakete. Baina azaldu dezagun zer den eun ingenieritza, hasi gaitez hortik. Gaur egun lehenengo gauza da eun ingenieritza eta eun bizorkuntza biok batera agertzen dira ia beti. Hemen helburu nagusiena da gure gorputzako patologikoak edo gaixorik dauden eunak edo puskatutak, eurrak bezala, zaintzea edo birsortzea. Konpontzea. Badaude... Edo txarrak kentzea eta ondo daudenak jartzea. Badaude eun batzuk bera bakarrik konpontzen direna, ezurrak bezala, puskatutako zatia txikia bada, ezurra bera bakarrik konpontzen da. Baina gauza handiagoa da, edo gure aurpegiko ezurrak ezin dira bera bakarrik konpondu, eta klinikan edo medikoan egiten dutena da implante bat jartzea, eta implante horren helburua da
zure euna zure eunaren aldiz izatea, ez? Baina guk nahi duguna da, ez zure gorputzatik kanpo materiala izatea, baina zure euna birsortzea. Tara bi eredu ezberdinak dira, lehenengo eredua edo ideia da gu laborategian egitako eunak zure gorputzan implantatzea da, eta bigarrena da, hori da birsorkuntza, egun birsorkuntza, da guk laborategian sortutako materiala edo matriza gorputzan sartea, eta matriza hauek egiten duena da zure gorputzako zelulak bultzatu, osea, egun osasun bat birsortzeko. Ze interesgarria aipatu duzu, gure gorputzak daukadala aukera egun batzuk birsortzeko, bera bakarrik. Ikusten dugu baita ere bizidunen evoluzioaren zehar, eta ikusten ditugu bizidun batzuk izugarrizko birsorketa kapazitateak dituztela. Adibidez, sortu itzakete gorputzadarrak edo gorputz erdia. Guk hori ez daukagu, baina oraindik nolabait mantentzen hori daukagu, sortzen garenean, gure amaren, zabelan sortzen garenean, izugarrizko jakintasuna daukagu hor, eta mekanismoak daukagu, mekanismo biologikoak daukagu, egun guztiak sortzeko. Eta gainera izugarrizko prezizioarekin, egun bikainak, orokorrean, kontrol mekanismo asko daude, eta niretzako izugarrizkoa da, hori da, nolabait egunero gertatzen da, ikusten dituzu emakumeak seme-alabak dituzte, eta egunerokoa da, baina biologikoki begiratzen baldin badugu, izugarrizko gauza da, ez da, zelan hori gertatu daiteke. Eta orduan ikusten dugu hori, gizakiak ez daukagu bersorketa mekanismo horiek gordetzen, mantentzen, helduak garenean, baina bai daukagu izugarrizko mekanismo bat garatzen dugula. Eta hori da gure garuna. Eta gure garuna gainera dauka izugarrizko plastizitatea. Beraz aldatu dezake eta ikasteko eta aldatzeko gure garuna da prozesu bat. Eta orduan zure garuna jarraitu du prozesu bat, gure gorputzak egin ezin duena egiteko, baina laborategian. Nik hori baita ere oso polita aurkitzen dut, ezta? Orduan ikustezagun, beraz, gainera, uste dut, nahiko talde transdisciplinarra edo behar dela eunak sortzeko. Hor ze gaia sartzen ditugu, hor sartzen dugu biologia, kimika, fisika eta biologia, ingenieritza, hor hainbeste gai sartzen dira, beraz hor adituak behar dituzue gai ezberdinetan, ez da? Alakoa da zure taldea? Nik izan nuen lehenengo ikaslea edo doktoratua egiten hasi zena Garazi, bera ingeniero mekanikoa da. Ederto. Baina lan izugarri bat egin du, bere doktoratuan, orain amaitzen da, baina gauza oso politak egin ditu. Zorionak Garaziri. Kimikan eta biologian eta guztia. Ederto. Orain irakurriko du doktoratua edo... Hilabete batzuetan. Azkenengo esperimentuak egiten ari da. Ze ondo, pozik egon behar da. Ez da momentu erraza. Batere erraza, zorionak emango diogu, aurrerago. Ze ondo. Zeintzuk dira izan ditugun orain arte, edo ez, galdetuko dugu lehen da bizi, zeintzuk izan dira erronka nagusiak? Ze lortu nahi dugu, zer konpondu nahi dugu, zeintzuk dira arazo nagusiak, eta zeintzuk dira lortu ditugun aurrerapenak, lortu ditugun konponketak
orain arte. Vale, a ver, hasiko nahi ze lortu dugu orain arte, Venga. vale? Orain dela 20 edo 30 urte, ehun ingenieritza edo bersorkuntza ez zegoen. Halako disiplinarik... Ez zegoen. Vale. Orduan, jakidura pila bat hasi da. Hasi genuen zelula batzuekin eta edozein materialarekin, eta ikusten zer gertatzen zen gauza bat bestearekin jartzerakoan. Así que lehen da bizi, zelulak gorputzatik hartu, Bai. Suposatzen dut, lehen da bizi animalien organoetatik eta animalien ehunetatik, eta aurkitu bidea laborategian zelula horiek garatzeko, ezta? Bai. Eta nik goratzen dut nire lehen praktikak, atera behar genituen animali baten bihotzaren zelulak, eta landu behar nituen laborategian. Eta harrituta geratu nintzen, mikroskopio azpian ikusi nituen zelula horiek palpitatzen, ez da? Nola bi hotz hori ikusten duzunean, eta zelulak zelan elektrizitatea apur bat emanez, baldintza egokietan, ni liluratuta geratu nintzen hori ikusterakoan, jarraitu mesedez. Vale. Zelulak kultibatzen edo azten ikasi genuen, lehenengo gauza da, baino ehun ingenieritza hasi zen bakarrikola zelulak eta material ezberdinak batuta jartzen. Gu banekien, 30 urte gauza astu zenean, gu genikuen 3 dimentsioko gauzak egin behar genuela. Orduan, materialak hasi ziren, azala edo egiteko 2 dimentsioan egiten da, eta materialak dira film materialak edola. Baina gauza hasi zenean, hasi genuen 3 dimentsioko materialekin, baina ez genik, nire ustez genekien nolako materiala behar genuen. Claro, hor daukazue zuen lehen erronka nagusia. Lantzen dira zelulak, monokapa batetan, hoiek izan daitezke azalerako edo erabilgarriak, baina, claro, gure ehunak tridimensionalak dira. Beraz, hurrengo pausua, claro, monokapa hori lortzen da, zenen eta zelula guztiak jasotzen dute janaria, jasatzen dute behar duten oxigenoa, edo anhidrokarbonikoa, edo nolabait errezeltzen da zelula guztietara. Baina hurrengo pausua 3 dimentsioak lortzea, ez da? Hori da, izan zen arazo nagusi. Bai, 3 dimentsioan jartzea, eta gainera zelulak materialekin batuta jartzean, beste arazo handia izan zen, gauzak garbitutak edo esterilak mantentzea. Hori, txorakeri bat bezala ikusten dugu gaur egun, baina oso gauza garrantzitsua eta zaila zen orain dela urte batzuk. Gero, 3 dimensioan jartzerakoan eta materialak esploratzerakoan, ikertzaileak ikusi zuten ez zela erraza. Materia pila bat daudek, eta estruktura edo gauza pila bat aldatu dezakegu, eta aldaketa hauetatik gauza bakoitza inpaktu ezberdina daka nola zelula hazten diren bezala. Gainera, beste aurrerapena garrantzitsua izan zen ama zelulakin lan egitea. Gure gorputzan, ehun bakoitza zelula espezifikoak erabiltzen dute, edo eginda dago zelula bereziekin. Eta gero aurkitu zena da, gu ere badaukagula ama zelulak, dutena
kapasitatea beste ehun ezberdinak sortzeko. Hor gertatu dira, enbeste gauza ama zelulekin, ez da, eta azaldu behar bada dezakegu, nolabait guk hasten garela zelula batetatik, eta hortik ja hasten dira agertzen, eta zelula hauek dira pluripotentzialak, ez da, bihurtu daitezke hainbeste eunetan. Zelula hauek ezberdintasun batzuk nolabait evoluzio bat eukiko dute gure gorputzaren garapenean, eta zelula horiek baita ere eukiko dute forma, egitura, beraien egin beharrak ezberdinak dira, beraz hor ezberdintasun prozesu bat gertatzen da, eta hortik neuronak eta beste zelula motak garunan garatuko dira, bihotzan miozitoak, zelula muskuletako zelulak, eta hori gertatuko da organo guztietan, ezta? Baina mantentzen ditugu ama zelulak diren batzuk, eta baita ere hor bitartean dauden zelula batzuk aukera daukatela ehun desberdinetako zeluletan bihurtzeko, hori bai mantentzen dugu helduak garenean, ez da? Eta hauek erabiliz, guk esaten dugu zelula hauek direla plastikoak, baina ezaera hau pizkat, horrela da, gu esan behar nahi duguna da elastikoak direla. Elastikoak. Bueno, plastiko, griegoz, griegotik dator, ez da, eta moldeable, baina egia esan ez, hori da gauza. Zelula hauek aldatu dezaketela, beste ehun ezberdinetan. Garrantzitsua dena hemen da zelula bakoitza, egiten duten gauzak ezberdinak dira, bere funtzioak gure gorputzean, baina garrantzitsuena da berak fabrikatzen dute edo materiala, gure ehunak ezberdinak dira. Gure ehunak organo ezberdinetan zen proteinak dauden eta zenbatura eta zenbat zelulak eta hori komposizioa hori gauza guztiak aldatzen dira, eta zelula bakoitzak bere gauzak egiten ditu. Ezin dezu erabili garunako zelulak ezurrak egiteko. Orduan oso garrantzitsua da guretzat. Eta ikusi duguna da, zelula hauekin ikerketak handitu dira, eta gure jakidura ere asko handitu da. Adibidez, bihotzeuna egiteko, bi aukera dukazu. Bihotzelulak erabiltzea, edo ama zelulak erabiltzea, eta horien ezberdintasuna bultzatzea bihotzeluletan bihurtzeko. Bihotza kasu partikularra da. Edo beste... Bihotzan ez da oso ondo... Beste un mota bat aukeratu. Beste unetan errazagoa da, bai. Baina hor bi aukera daude. Ehun horretako zelulekin lan egitea, edo ama zelulak, edo zelula plastikoak, pluripotentzialak erabiltzea, eta bideratu beraien garapena ehun horren zeluletan bihurtzea. Hori da gure ideia. Zelula diferentziatutak erabiltzen dezunean, kondrozitoak kartilagorentzako, edo osteozitoak eurra sortzeko, arazo garrantzitsuena da gure unan dauden zelulak dira nolabait zaharrak. Eta zuk ama zelulak erabiltzerakoan, ama zelula hauek bultzatzen dituzu osteozitoak edo kondrozitoak bihurtzeko, eta ez dira zaharrak, dira berriak. Osteozito zurrakoak? Bai. Eta kondrozito? Kartilagoa. Kartilako. Vale. Zelula hauek berriak bezala dira, eta beraiek duten ehuna edo proteinak sintetizatzeko kapabilitatea asko handiagoa da. Vale. Beraz, nolabait hor hobekuntza bat gertatu inda, ama zelulak erabiltzerakoan prozesu honetarako. Behar bada,
jakin nahi nuke hazkuntza biologiko prozesuan, hau da, eunak garatzen direnean, giza gorputz bat sortzen denean, zer baldintza parte hartzen dute hor, baldintza biologiko, biokimikoak, genetikoak, fisikoak... Guztiak batera. Horregatik da hain zaila. Asko dira, ez da? Guztiak batera. Aipatu dezakezu, behar bada minutu batetan edo minutu pare batetan, zer gertatzen da gure gorputzaren zorreran, zer gertatzen da zelula bat edo zelula multzo talde bat bihurtzeko Egun batean. egun batean. Bale, gehienetan gertatzen dana da 10 zelula batzuetatik, osea, esfera edo esferoid bat bezala, pelota bat bezala Sortzen dela. daude, eta hemen bere zaila da, beko ez da zelula batzuen gauza. Sistema guztiaren... Sistema guztiaren gauza da. Orduan, hemen jokatzen dena da, zelularekin harremanetan jartzerakoan, interakzio hauekin, elkarrizketa edo... Elkarrizketa hori da nagusi, ez da? Hori da gauza bat. Gero, zeren eta zelula hauek harremanetan daudela, edo zein proteinak fabrikatzen dute. Eta zelularek eta proteinarekin eta proteinak harremanetan jartzea, ere komunikazio bat da, seinal bat da, zeinu bat da zelularentzat, beste gauza bat egiteko. Hor daukaguz, zeinu komunikazio biokimikoak, bai. Aminoazioak, proteinak, hormonak, halako komunikazio biokimikoak. Eta fisikoak. Eta fisikoak. Eta fisikoak dira... ni zure alboan nago, ikutzen gara, eta hori nolabait eragina dauka. Bai. Baina hor baita ere elektrikoak, behar bada, gehiago daude, ez da? Oxigenoa, zu pentsatzen badezu borobiltxo bat bezala dezuna, zelulak... Multzo bat, bai? Zelula multzo bat, borobiltxo hauen erdian, ez dago oxigeno kantitatea bezala, kanpoan bezala. Vale? Eta gero, borobiltxo hauek bere struktura ere aldatu egiten dute, eta hauek dira estimulu fisikoak. Zelulak nolabait borobiltxo bezalak dira, eta orain hasten dira luzatzen edola. Eta hau da... impactua daka zelularen gorputzean, zelularen zitoeskeletoan, eta hau berriro beste seinale batzuk dira. Eta horrela da, zelulak luzatzen direnean, hemengo zelulak eta bukaerako edo erdiako zelulak ez dira zelula berdinak. Orduan, beraien artean ere hitz egiten dute. Eta gero banatzen egiten dute. Eta gero seinale kimiko berriak eta fisikoak. Orduan... Eta migrazioak, eta investigauza. Migrazioak gainera dira ere kimikoak eta fisikoak. Eta hor genetika, hau da, zelulak dauzkaten geneak erantzuten dute nolabait seinale guzti, estimulo guzti horietara, erantzun bat daukate. Eta moldatzen. Eta baita ere, sortzen dute, baita ere, komunikatzeko proteinak eta bat, sortzen dira gene horien informaziotik, beraz hor nolabait izten dugu zirkuloa, ez da? Elkarrizketa horretan. Bai, interesgarria. Bueno, izugarrizko garapenaren biologia niretzako da super polita, super interesgarria. Gero, beste gauza bere garrantzitsua azkenengo urtean gertatu dena da, biologia ez dela biologia bakarrik. Orain biologia ingenieritzarekin dator eta kimikarekin hor daukagu biologia sintetikoa, baita ere nahiko berria, atal nahiko berria biologia, non biologiaren ingenieritza. Gure arloan behintzat
oso garrantzitsua da kimikoak eta fisikoak edo materialen ingenieritzak batera biologiarekin jartzea. Osea, azkenengo urteetan sortu den zientziarekin edo teknologiarekin batera haunditu dugu ehuneko ingenieritzan. Adibidez, nano gauzak esate baterako eta teknologia guzti dagoen honenik lotura, mikroskopioak edo eta irudi inprimaketa edo teknologiak, nano fibrak sortzeko edo... Lortu dugu aurrerapen teknologiko nagusi bat, nanoteknologiak. Beraz orain ja gauzak nolabait ingeniaritza landu dezakegu ez bakarrik makro-mikro baita ere nano eskala horretan. Hau da, ja, nano da, ja, eskala atomikoa eta hortik aurrera, ez da? Bai. Nik pentsatzen dut jendea nano gauzak entzuterakoan pentsatzen dute nanopartikulak edo nanofibrak, baino gauza politena da nanozientzia hau azkenengo 10 edo 20 urteetan dagola gauza guztietan. Gure lenteetan dago. Orduan, pentsa dezakezu mikroskopioetan edo guretzat gure herramientak edo gauzat ikusteko edo interrogatzeko zer gertatzen diren prozesuentzat garapena izan da izugarria. Nanoeskalan aztertu ditzakegu gauzak eta nanoeskalan aldatu sortu ditzakegu gauzak, ez da? Bai. Hoi zure laborategian. Bai, eta ikasi, gauza pila bat ikasi egin dugu mikroskopio berriekin, eta ere bai materialekin egiteko edo fabrikatzeko posibilitateak haunditu dira pila bat. Ederto, haunditu dira aukerak, baina baita ere haunditzen da hainbeste jakintasun aukerak, nola baita, behar bada izan daiteke galderak eta arazoak, eta galderak, ez da, apur bat, nola bait beldurgarri, ez da, hainbeste gauzak irekitzen dira, atal honetan nano, atal honetan zelulaen zelan garatzen, zelan manipulatzen ditugu, izan daiteke behar bada, ez dakit, ikerketan behar badaude momentu batzuk pentsatu behar duzuela, madre mia, hainbeste gauza berriak, hainbeste jakintasun berriak garatu behar ditugula, ez da? Bai, horregatik guk egiten dugun galderak edo bilatzen dugun erantzunak oso txikiak dira, esate baterako. Murriztuta. Izan behar zarete redukzionistak, ez da? Sistemikoak, eunak sistemak dira. Behar bada, kombinatu behar da eredu erredukzionista hori, aztertu dezagun bakarrik molekula hau, bakarrik estimulo hau, bakarrik ikusi dezagun hau bakarrik zer egiten duen, eta gero behar bada hauen kombinazioarekin eta eredu sistemikoa aztertu, zer gertatzen da orokorrean, ehun osoan, bizidunetan, bizidunen ehunetan gertatzen dena nolabait imitatzeko edo kopiatzeko, ez da? Bai. Eta gero bestaldean aurkitzen dugu erronka nagusienak dira edo gu lortu duguna da ehun txikiak egitea, zentimetro batekoak, zentimetro. Beraz, egiten dituzue ehun txikiak, edo bere handiak, edo handiak. Hasi gaitezen horiek azaltzen. Ehun txiki horiek, hauek ze dira esferak... Esferak izan ditzateke edo matriz bat barruan. Jartzen baldin baduzue, matriz horren forma hartuko du. Hasieran bai, eta gero bere forma egingo dute. Ze zelula, ze eunak lortu dituzue? A ber... Eredu txiki horretan.
Vale. Egin dezakena da ezurra, nire ustez errezena edo Ezurra. esateko, bai, baina erreza ez da, Bueno, errezena. ez da hitza, baina, Bai, bai, lortu daiteke. bai, ezurra, kartilagoa, Lortzen duzuen kartilagoa benetazkoa bezala, hau da, bai, itxura, bai, taktoa, bai, gogortasuna, bai, osea, ikusten duzunean esaten duzu, hori ezurra izan behar da, hori kartilago izan behar da. bai. Bai, bera. Baina barruan begiratzen badezu ez dira gauza bera. Vale, mikronano begiratzen baduzu. Kanpos, bai. Kanpos, bai. Kanpos begiratuta gauza bera. Vale. Gauza bera dira. Toak dira. Berez zelula bereziak direra. Vale, beraz, orduan, klaro, kartilagoan ez dago baskulizaziorik, ez dago odolodirik. Ez daude odolodiak. Baina, nolabait, kartilagoa, bai, bueno, gorputzan daukagun kartilagoak daukate, irudimentsiokoak dira, zelan elikatzen dira odietatik urrun dauden zelula horiek? Elikadura berdina da, beste zelulak osala gutxi gora bera berdina da. Gure kartilago artikulos, adibidez elboan edo degun kartilagoan gu behar deguna zelulak elikatzeko dira indarrak. Hau da, gure kartilagoa sinobioko kapsulan sartuta dago. Sinobioren kapsularen kanpoan odolodiak daude. Eta gero, sinobio kapsula membrana bat bezala da, orduan elikadura molekulak edo proteinak gurutzaten dute membrana hau, eta sinobioko likidoan sartzen dira. Likido hau, elikaduraz beteta dago, eta gure hankaken edo gure mugitzerakoan, indarrak kompresio indarrak agertzen dira, eta gure kartilagoa, gure kartilagoko 80% edola ura da. Orduan, kompresio indarrak jartzerakoan, ura kanpora joaten da, ura honekin metaboliko sakarrak edola esateko, eta gero sinobio likidoaren sinobio likidoa sartzen da, eta honekin elikadura eta proteinak eta zelula behar duten guztia. Bale, beraz, odolodiak heltzen dira membrana horretara, glukosa elikagaiak sartzen dira, aminoazidoak eta elikagaiak sartzen dira hor, lipidoak eta nolabait hainbeste hainbeste likido sinovial dago hor, eta hor zelulen tartetik sartzen da zelula guztiak mugitzerakoan. Mugimenduarekin. Oso garrantzitsua da mugimendua izatea. Vale, karo. Indarrak, kompresio indarrak oso garrantzitsuak dira kartilagoan ere. Vale, hori gertatzen da elboan eta baina gure sudurran edo gure belarritako kartilagoan zer gertatzen da? Kartilagoi ezberdina da. Osea, elboan edo belaunetan kartilagoa da kartilago artikular edo hialino, deitzen da hialino, eta sudurrean edo belarrietan deguna da fibrokartilagoa. Ezberdina da, zelulak ezberdinak dira, askarrago berrizten dira ere bai, eta elikadura gehiago behar dute. Gainera zelula hauek ez daude hain urrun odolatik edo orduan elikatzeko errezagoa da. Zuk ez dago arazorik, hori ez da egia. Baina, orduan kartilago eguna sortzeko, zelula mota bakarra, eta kasu honetan ez dugu baskularizaziorik behar. Hau da, ez ditugu sortu behar odolodirik,
Eta hori ez da bat ere erraza, hori sortzea, ez da? Ez, horregatik ingeniaritza sortzerakoan ikerlariak pentsatu zuten kartilagoa lehenengo euna izango zela laborategian garatzeko, baina egia da oso zaila dela. Bai. Oraindik bakarrik zati txikitxoak egiten ditugu laborategian. Bale, orduan beste egun batzuek bezain zaila, gutxi gora bera. Edo zailago. Edo zailago. Bai. Kurioso, ez da? Dirudienez baldintzak errezagoak dirudite. A ber, gertatzen dena kartilagoan ez dela egun homogeneoa. Ez da gauza bera kartilagoaren gainean edo barruan egunaren batera dagoenean. Osea, gradiente bat dago. Zu pentsatzen badezu gure belaunetan gudaukagu kartilagoa oso material indarra pixka batekin konprimatu egiten da eta gero ditugu hezurrak. Eta hezurrak oso propietate mekanikak oso handiak ditu. Orduan bien artean propietate mekanikoak oso ezberdinak dira. Baina puntu batean batera elkartzen dira. Orduan kartilagoa dakana da gradiente bat. Da gradiente hori ez badegu sortzen, kartilagoen propietate mekanikoak ezberdinak dira. Propietate mekanikoak ezberdina badira, ez du funtzionatzen gure gorputzan barruan. Ez badu funtzionatzen, ez badu ondo bere lana ondo egiten, gertatzen dena da mikrofraktura batzuk egiten degula kartilagoaren azalan. Mikrofraktura horiekin, sistema inmunea erreakzionatzen du. Bai. Eta orduan erantzun bat. Bai, sistema inflamatorio bat azten da, eta kartilagoa gehiago eta gehiago gaizotzen da, eta ez da kabalioa. Bale, horra itzuliko gara, sistema immunera, paper oso garrantzitsu bat jokatzen du, bai eunetan, bai gorputzan, baina baita ere zuen ikerketan, beraz itzuliko gara, horra. Beraz, lortu duzue hezur eta kartilago egun tridimensionalak, besterik? A ber, baina dira berzio simplifikatutak, Bai. Hezurra ere egin dezakegu, baina hezurra ez du ematen, baina hezurra oso sistema dinamikoa da. Zelula pila ezberdinak ditugu. Bai, estatikoa dirudi ez da, baina behar bada daukan gogortasuna oso dinamikoa da. Zelula ezberdinen aletan harremana edo komunikazioa zelula batek hezurra egiten du eta bestea zate baterako jaten egiten du, da? Orduan, hori da arazo nagusiena gu zaharrak egiterakoan, ez da? Gure hezurra ez dira berdinak. Harreman hauetan zelula ezberdinen harremana aldatzen dira eta zelula batek irabazten du edo bere jokaera garrantzitsuena da, eta balantza hori puskatzen da. Eta orduan daukagu osteoporosis, patologia hauek. Ondo ulertu baldin badut, hezurretan, hezur zelulak, osteozitoak. Baina badaukagu osteozitoak, osteoblastoak. Hasi gaitez, osteozitoak baita ere, zeregin ezberdinak dauzkate. Bai. Eta zeregin hoien zeregin hoiek guzti ezberdin hoiek helduak garenean zeregin bat daukaten osteozito batzuk nagusi dira, beste batzuk baino, eta hor behar bada gaixotasuna edo hezurraren funtzionamiento ez egokia agertu daiteke horregaitik, ez da? Bai. Vale. Behar bada ostozito, ez dakit, ez dakit, baina ostozito estrukturalak, hau da, hezurrari gogortasuna, sendotasuna ematen diotenak, galdu dezakete garrantzia eta horregaitik zaharrak garenean hezurrak gehiago apurtzen dira?
Esate baterako. Esate baterako. Esate baterako. Modu simple batetan jartzeko gertatu daiteke. Edo gutxiago izango dira funtzio struktural hori betetzen dutenak, eta beste zeregin batzuk betetzen dutenak nagusi. Hori gertatu daiteke. Gure gorputzaren gaitasuna mineralak edo mineralizazioa egiteko ez da bera. Eta hori osteozitoak egiten dute. Bale, galdera. Zuek sortzen duzuen zur egun hauek, eta zur egun gorputzan daukagun zur egunak, ze zelula mota dauzkate? Lortu duzue zelula mota berdinako itzea batak eta besteak? Bai, guk egin ditzakegu eunak zelula pila ezberdinekin. Pila, bi hiru lau. Baina gauza da zelula bakoitza bere lekuan egotea, hori ez da hain erreza. Teknologia berriekin errezagoa izaten da, baina ez gaude han, eta garrantzitsuena da guk sortutako egunak murriztutak daude bere tamainoan edo baskularizazioa ez daukagulako. Ezin dezakegula egin laborategian. Ez da lortu. Egin dezakegu pixka bat. Pixka bat. Baina ez da nahikoa. Baskularitzatzeko egun bat behar duzue zelula endotelialak, ez da? Bai. Horiek osotzen dute odolodiak. Bai. Nire ikerketatan egin dut lan asko, zelula hauekin. Sortzen dituzte odolormak, odolodiak, eta batzutan daukate izaera bat, angiogenikoa, hau da, odolodiak sortzeko aktibatuak daude, eta hori lortu dezak, niko goratzen dut, lortzen genuela hezkuntza faktoreak, hau da, sustantzia kimiko batzuekin, biokimiko batzuekin, zelula horiek nolabait azten dira odiak antzeko egiturak sortzen, eta noraino lortu daiteke hori eunetan, ze abantaila, nik badakit hori laborategiko egunen baskularizazioa benetazko erronka bat dela, ez da gaur egun. Guk egin dezakeguna da nola esaten duzu, odolodiak laborategian egin dezakegu, baina hori modeloak bezala. Egiten duguna da materialen barrun tubo bat, eta honekin zelula endotelialak nolabait iztaliko dute edo geruza bat sortuko dute. Eta hori, zehozen patologiak edo sistemak ikertzeko nahikoa da, baino guk sortutako egunetan baskularizazioa sortzea ez da hain erreza. Egiten duguna, zuk esan dezun bezala da, biomolekula batzuek, BGF edo hola, lekuetan ematen dugunean, zuk egiten dezuna da, han dauden benak deitzea. Eta hauek egiten dute, baina lehenengoz bena hori han izan behar da. Egon behar dira hortik. Beraz, helburua da, zelan lortzen dugu, sortu nahi dugun egun honetan, zelan lortzen dugu eukitzea behar diren mezuak, mezu kimiko, fisikoak, zelula horiek erakartzeko, eta odi horiek nolabait luzatzeko, gure eunan barruan sartzeko, benetazko eunak bezala, mikrobaskularizazio hori lortzeko. Baina hori gertatu behar da momentu baten, eta ez bestean. Claro. Hori da, euna
sortzen ari denean, dentsitatea, ehunaren dentsitatea edo bere handia izaten denean, ezin da baskularizazio berria sortu. Orduan gauzak momentu batean gertatu behar dira. Ez que prozesu hauek, hau azaltzen duzun bitarte... Esaten dugu espazio-temporal arazo bat. Nun eta noiz gertatzen diren gauzak gu kontrolatu egin behar dugu. Hau azaltzen duzun bitartean, nabaretzen da dauden hainbeste prozesu jokoan, denporan, hainbeste hori prozesu eta gertakizun hauek gertatu behar dira momentu zehatz batetan, hemen eta ez hor, eta nolabait hori baita ere erakusten dit zer nolako inteligentzia dago bizitzan, eta bizitzaren garapenean. Hau da, zenbat adaptazio evolutibo gertatu dira, azken batean zelula batetik gatoz, ez da? Gero bizidun, baina zan nahi dut bizitzaren jatorrian. Izaki unizelularrak, lehen da bizi, gero ja plurizelularrak, eta plurizelularrak azten direnean, nola baita azten dira evoluzio horretan, ja egun batetan batean daukagu ahoa, baina hori baino lehen ez genuen ahorik, ez da, edo daukagu beste unak, beste organoak, eta daukagu ahoa eta ipurdia, hortik behar bada hasi ginen, ez dakit, baina gero beste guztiak sortzen dira, eta bakoitzak dauka hainbeste inteligentziak gordetak prozesu horiek zehatz-mehatz gertateko momentu egoki batetan. Hor, noski, adibidez, odolen zorkuntza horretan, baita ere, oxigenoa eta oxigenoen falta batez ere, paper garrantzia jokatu behar du, ez da? Bai. Oxigenoen faltarekin ezin dugu egunak handiagoak egitea, eta hori da baskulazioa behar dugu. Hori da gauza. Gero ikusi dezakezu, median edo telebistan edo organoak sortzen ari direla eta horrelako izugarri gauzak eta bihotz eta MIT unibertsitatean bihotz berri bat egin dute. Bueno, gauza horiek dira iruditzen dute. Bihotz bat bezala. Nik ikusi ditut belarriak eta... belarriak nahiko ondo egiten dugu, Bai? Bai. Eta benetazko kartilago eta epitelioa? Bai, benetazkoak egiten dutena da lehenengo ikerketan egiten zutena da belarria irudi imprimatzearekin egitea, zelulak jarri, eta hau ratoi baten bizkarran jartzea. Ikusi nituen orain dela urte pila bat, eta orain egiten dute harrigarria zen, arratoia belarri batekin hemen, ez da? Bai, eta orain egiten dute gauza bera, baina pertsonekin gizakiekin egin daiteke. Hori egin daiteke. Beraz, arratoian jartzen zuten arratoiaren epitelioa... Ez bakarrik materiala, eta gero zelulak hasten dira. Bai, baina zergaitik jartzen zuten arratoi baten zorbaldan? Elikadura... Elikatzeko zelulak, ez da? Elikatzeko, bai. Eta zelulak... Eguna azteko. Laborategian aztu aldiz, erratoiaren barruan egiteko orduan gertatzen dena da baskularizazioa sortzeko gaitasuna asko errazagoa da. Eta gainera, elikadura dezu, zelula pila bat, eta arratoiaren bizkarrean jartzerakoan gertatzen dena, jartzen dute epitelioaren azpian. Orduan, handezun zelulak joaten dira materialen eta egun bat egiten dute. Ez da gure belarriak hain polita, baina belarri bat da. Eta jende pila baterako hori da... Beraz, gaur egun belarriak sortzen ditugu eta pertsonetan jartzen ditugu. Bai. Funtzionalak, mantentzen dira denporan zehar.
Bai, ez dut uste egiten dutela belarria laborategian, baina egiten dutena da materiala zelulakin, eta hori jartzen dute pazientean. Ba, ni belarria galtzen baldin badut, istripu batetan, Bai, bai. eta ez dut aurkitzen. Hospitalera noa. Ez dute egiten hospital guztietan, baina egin daiteke. Lortu daiteke belarri berri bat. Bai. Izango litzateke nire epitelio, nire azalarekin, eta nire kartilagoarekin. Ez dakit. Hori beste asunto bat da. Hori da etika... Esan nahi dut, hartuko dituzte nire kartilagotik zelulak, ez nago ziur. Nire azalatik zelulak landuko dituzte laborategian belarri berri bat sortzeko. Ez nago ziur, pentsatzen dut baietz. Vale. Baina ez nago ziur. Vale. Ze beste egun sortzen ditugu, erabiltzen ditugu bizidunetan edo gizakien eunak azala. Bai, noski, azal erretzen denean, edo alakoak, bai. Hemen, oraindikan egiten duguna dira gauza oso errezak. Bai, bueno, aipatuko dugu, zuk eta biok egon gara urte pilo atzerrian bizitzen. Bai, eta zientziari buruz hitz egiterakoan ingelesaz... Bai, nabaritut esaten duzu askotan I mean, eta ingelesa irteten da, noski, baina, bueno, hori da gauza, eta gure euskera ez da euskaltzandirako segurazki onena. No, baina orderaz egiterakoan ere bai, baita, zientzia ingelesaz da. Zientzia ingelesaz da, bai. Baina, bueno, baita ere, helburua izan, eta baita ere podcast honen helburu nagusi bat, baita ere kultura zientifikoa euskeraz bultzatzea da, eta saiatzen gara. Bai, saiatzen gara. Parkatu akatzak eta baina, bueno, ulergarri izatea da garrantzitsuena. Bale, orduan lortu dizue laborategian ezur eta kartilagoa. Besterik? Bueno, azala esan dugu. Azala? Vale. Garun esferoideak? Ez que, bueno, niri galdetzen badidazu, ez. Eta beste norbaiti galdetzen badiotz esango du? Median begiratzen badezu, bai, aurkituko dezu garuna, bihotza, kidney edo giltzurrunak, horrelako gauza, giltzurrunak, zer gehiago? Gauza pila bat, baina ez dira balio. Bueno, ez dira guztiz erabilgarri edo... Ez dira erabilgarria. Ez dira erabilgarri, kaltea daukaten eunak zaintzeko, kentzeko eta funtzionalak jartzeko. Oraindik ez gaude hor. Ez, baina lortu dugu egun batzuekin, belarria aipatu duzu. Bai. Baina berriro, kartilagoa eta ezurrari buruz hitz egiterakoan hauek ere ez dira guztiko funtzionatzen, baina beste unekin gutxiago. Bale, begiratu dezagun. Giltzurrunak oso zaiak dira egitea eta bihotzeko eguna ere oso zaila da. Oso zaila. Bai, ez ditugulako zelulak egiteko. Ez daukagu nola ez daukagula zelulak hori egiteko? Zer esan nahi duzu? Bihotz zelulak lantzen dira. Bai, baina ez dute erabiltzen, ez dute kontrakzioa egiten. Bale. Aukera ezberdinak dituzu, iPSC edo zelulak erabiltzea, kardiomaiozito linea zelularrak erabiltzea, baina ez dute zelula natiboen funtzioak betetzen. Batzuk funtzio batzuk, besteak, baina guztiak ez. Orduan, iPSC zelularekin gauza pila bat egiten ari da. iPSC aipatu nahi duzu zer den? iPSC dira Induced Pluripotent Stem Cells, hauek dira fibroblastoak, da... Ama zelulak?
No, fibroblastoak Ja, ezberdintatutak. reprogram edo Vale. aldatutako fibroblastak. Dira fibroblastoak, Pasu bat atzerago. Vale. Ezberdintasun, katean pasu bat atzerago botatzen duten fibroblastoak. Ama zelulak hemen baldin badaude, eta bihotz zelula ja helduak eta ezberdintatutak hemen badaude, hor bitarteko zelula batzuk. Bale, hartzen dute zelula ezberdintasunak daudenak, fibroblastoak, dira zelula bereizatutak, eta egiten dute zelula hauek bultzatu atzera ama bezalak baino potentzia gehiagorekin. Vale? Eta hauek bereiztu ditzakete zelula ezberdin pile batean. Eta honetako bat da kardiomiositos. Vale. Beraz, gai gara, zelula ezberdinak dira, hau da, zelula ama zeluletatik, aipatu dugu lehen, hainbeste zelula mota garatzen direla, agertu daitezkela. Lortu dugu, ja, garatutako zelula horiek ezberdintatutak eta eunak sortzen dituztenak, atzerantz bota. Beraz, eta nolabait atzerantz botaterakoan, ezberdintasun prozesu hori atzerantz botatzean, orduan lortzen ditugun zelulak daukate aukerak baita ere ezberdintzatzeko zelula mota edo submota ezberdinetan, ez da? Horiek erabiltzen dira. Hori da gauza, eta horiekin gauza pila bat egiten ari dira, arazoa da zelula hauek gu laborategian aldatu ditugula genetika, bere genetika aldatu horrela lortzen dugu atzerantz jotea. Bai, orduan ez dakigu zer gertatuko luke gure gorputzan sartzerakoan. Eta ez da gaur egun ezin da egin. Vale. Erabiltzen dituzuen matriz horiek azaldu dezagun, bakoitzak dauka matriz mota bat, garuna daukan matriz hori mota batetakoa da, baina bihotza guztiz ezberdina, edo beste edo ezurra guztiz ezberdina, eta hori ezur bat jasotzen dugunean, edo garun bat daukagunean, ez da osarrunta garun bat eskuetan, izatea, baina nabaritzen da, egun horiek guztiz ezberdina direla, beraien kolorea, beraien itzura, beraien biguntasuna edo gogortasuna, eta batez ere hor zelulak jokatzen dute paper bat, bai noski, baina matriz hori da nagusi, ez da? Zuek, klaro, nolabait hori imitatu nahi duzue, kopiatu nahi dituzue benetazko matriz horiek, zer egiten duzue, zelan egiten duzue, zer nolako matrizak sortzen dituzue? Bale, matriz pila ezberdina bat egin dezakegu, ezurrak edo gogorra diren eunak imitatzeko, erabiltzen dena da gehienetan polimeroak, zeramikak edo metalak. Metalak eta zeramikak. Bai, baina metalak gaur egun gutxigo, klinikan erabiltzen duena da metala, titanioa, edo zeramika batzutan. Hori laborategian egin dutena da pizkat txikikoa egitea, gure gorputzik kanpora ateratzeko egun berria sortzerakoan, baina gehienetak erabiltzen duguna da zeramikak eta polimeroak egunak birsortzeko. Baina gero, garuna edo kartilagoa edo horretako eguna sortu nahi badezu erabiltzen duguna da hidrogelak. Hidrogelak. Bai, hori dira, azkenean dira polimeroak baita ere, baina bere gaitasuna ura hartzeko oso handia da. Orduan zuk ikusten badezu materiala da, 50-60 eguneko eura da. Eta bestea materiala. Pizkat imitatzeko
Ezki hor daukazue bi aukera nagusi, ez? Alde batetatik sortu laborategian ehun berria, irudimensionala, behar diren zelula guztiekin, nolabait lortzen nagusi izango litzateke lortzea benetazko egitura eta benetazko zelulen tokia jokaera eta bizidunan bezala, eta hori hartzea eta kentzea kalteatuta dagoen egun hori eta sartzea egokia. Eta beste aukera da, nolabait, sartzea zerbait, izan daiteke matriz hori, izan daiteke aipatu dituzun hidrogelak, eta hidrogel horiek eukitzea behar diren gauzak, zelulak erakartzeko, eta hidrogel hori nolabait denporaren zehar, ja, bizidunaren barruan, gizakiaren barruan, nolabait... Desagertzeko ere, bai. Bai, eta ehun berria sortu dadia hor, ez da? Hau da, kalteatuta desagertu eta egokia berria hor egotia, ez da? Bi aukera horiek daude. Zuek biak lantzen dituzue? Gu, bueno, bai, hasieran bai, baina gehiago eta gehiago juten gera, birsorkurtzaren aldea. Zeren eta klinikari, guk egiten duguna laborategian bere berezia, oso berezia da. Asko ikasten dugu, baina egun batean gu ikasten duguna gure bizitzara, gure gizartean erabiltzeko nahi badezu, pentsatu behar dezu zein dira arazoak. Orduan, laborategian sortzeko egun bat gure gizaki baten gorputzan sartu nahi badezu, etika arazo pila bat sortzen dira. Eta gainera, zuk hartzen badezu pertson baten zelulak eta laborategian hasten baldin badituzu, zelula hau ez da gauza bera. Laborategian hasitako zelula bat ez da gauza bera originala bezala. Aldatzen dira. Hitz egin dugu hasieran nola harremanetan jartzen dira bere ingurunearekin eta bere ingurunea zelularen genetika aldatzen du eta genetika aldatzerakoan sortzen ditu proteinak eta ezberdinak dira. Orduan zelulak ez dira gauza bera. Eta gero nola prozesuak balidatzeko eta oso zaila da. Vale, horra jungo gara. Orduan bigarren aukera hartzen dugu birsorkuntza. Baina hori egiteko laborategian egiten dugu egunak. Dirudenez ikerketa orruntzoa, zeren eta hau lortzen baldin baduzu gorputzaren barruan, prozesu naturalak gertatuko dira zelulak. Behar bada guztiz berdina gorputza garatzen den bezala ez da izango, baina nahiko antzekoa eta zelulen jokaera, izaera eta sortzen den matriz berri horren zelulak eusten duen material hori baita ere izango da gorputza bezalakoa eta bar, ez da? In situ, bai. Vale, ederto. Zuen ikerketan baita ere, eta aipatu dugu garapenan agertzen diren beste nolabait eragin batzuk fisikoak direla, eta hor ultrasoinuak, elektrizitatea, ez dakit, zein olako estimulo fisikoak frogatzen dituzue, zuen egunen garapenetan, zer hori nahiko harrituta geratu nintzen orain arte egin dena gehienetan da gure eunak edo gure organoak imitatzea laborategian. Baina pizkat begiratzen badezu, esan dugun bezala, hasieran gure eunetara edo gure organoetara oso sistema konplexuak dira. Eta hori laborategian imitatzea
oso zaila da. Osea, dira faktore kimikoak, faktore fisikoak, nola, nun, noiz, gauza horiek erantzutea eta ondo egiteko oso zaila da. Orduan gu saiatzen garena da, ez da gure ehuneko edo organetako matriza edo gauzak imitatzea, baina berak sentitzen duten estimulu fisikoak imitatzea da. Hau da, gure bihotzan adibidez zelulak ari dira kontrakzioak egiten, eta hori indarra bat da, bai? Gure belaunetan kartilagoa edo ezurrak han dauden zelulak nabaritzen dutena da konpresio indarrak edo tensio indarrak, orduan guk egiten saiatzen ari garena da, zelulak hartu eta estimulu fisiko horiei, indar horiei zelulei bota edo jartzea, eta ikusten dugu hoiekin zelulak ere moldatzen dira estimulu horiei. Orduan horrela kontrolatu dezakegu nola amazelula bat ezberditzen da, kartilagoetan, kondrosito batean edo osteosito batean, eta hoiekin sortzen diren proteinak edo eunak ere ezberdinak dira. Orduan gu kontrolatzen erabiltzen dugun estimulu fisikoak dira, esan dezun bezala, ultrasoinuak edo kanpo magnetikoak edo kanpo elektrikoak. Argia erabiltzen du inor? Argia, Claro, pentsatu gunean, eunak argitik kanpo daude, beste batzuk, argiaren... Bale, azala egiteko, baina ez da... Guk erabiltzen dugu argia materialak kontrolatzeko. Begiak, azala, Guk erabiltzen dugu materialak kontrolatzeko, pero ez hainbeste zelulak bultzatzeko alde edo beste alde batetara. Zeren eta ikusi da, argia wavelength batzuetan egiten duela kalte zelulen ADN-ean, mutazioak. Orduan argia aparte jarri da. Ultravioletak eta horiek eragina daukate genoman, ez da, ADN-ean. Bale, hori murriztu behar. Baina, behar da argia, aipatu eta purtzubet hori jakimian gaitik, baina ez da faktore garrantzitsu bat. No, guke... Gainera, argia erabiltzerakoan, argia ez du azala penetratzen. Pixka bat bai, baina zu kartilago bat edo ezurra bat konpondu nahi badezu, argia ez du hain barruan jango. Ez da llegatzen. Ultrasoinuak bai? Ultrasoinuak bai. Ultrasoinuak nire gorputzan baita ere jokatzen dute paper garrantzitsu bat? Nire eunen garapenean? Ez, baina erabiltzen ditugu egunero, edo klinikan egunero erabiltzen ditugu. Fisioterapeutara joaten bazera, zure bizkarra pizkat lantzeko, lehen egiten duten gauza da ultrasoinuak jartzea pizkat azala berotzeko. Beraz, naiz eta bizidunetan ez gertatu, erabilgarria da lortu nahi duzuen helburuak lortzeko. Guk erabiltzen dugu ultrasoinuak materialak mugitzeko. Mugitzeko? Ultrasoinuak energia daramate. Beraz, berotzen dute. Onda hauek energia daramate, eta energia... nahiko energia botatzen badezu materiale bati, mugitu egiten da. Badakigu gure etxeko kristalak, soinua, frekuentzia baten erabiltzen badezu, bum, puskatu egiten dira. Gauza bera da, energia bat da. Orduan guk erabili ditzakegu ultrasoinuak materialak mugitzeko, eta mugimendu hau zelulak nabartzen ditue,
Eta zeinu hoi, ze estimulu fisiko hoi, zeinu bat da zelulentzat, deitzen dena, prozesu hau deitzen da mekanotransduction, esateko zeinu mekanikoak, zelulan abartzen ditu zeinu mekanikoak barrura eramaten dute, eta hau ere zelularen jokaera eta genoma aldatzen du. Eta horrekin... zereginak aldatzen ditu, edo zen nolako geneak irakurriko dira, zen nolako proteinak sortuko dira, edo zeintzuk desagertuko dira, eta... Hori da. Bale. Orduan hori da, guke zaietzen ari garena. Bale, ultrasoinuak aipatu duzu... Kampo magnetikoak, Kampo magnetikoa, zer egiten du magnetismoa? Eta behar bada magnetismoa bai jokatzen du paper bat bizidunetan. Bai, baita ere, baina ez dago oso... Ez da oso zaguna, edo ez dago oso ez dakigun deskribatuta. Bai. Berriro hemen gehienetan kanpo magnetikoekin eta ultrasoinuekin guk egiten duguna da materialak edo likidoak mugitu. Kanpo magnetikoan gehienetan materialak mugitzen ditugu eta materialekin zelulak. Eta horrela zelulak moldatzen edo moldatzen ditugu ingurune ezberdinetara gure gorputzakoak imitatzen. Baina work in process. Work in progress, ez da? In progress, bai. Bale, aipatu ezagun sistema immunologikoa. Bai. Orain, azken urtetan immunologia nolabait oso poteretsu bihurtu egin da, hainbeste ikerketak horra daude begira. Azken batean baita ere oso sistema inteligentea da. Eta inteligentzia horren erabilpena ikertzen ari gara, edo ikertzen ari zarete. Zer egiten duzu zuek ikuspuntu horretik? Zer ikertzen duzue? Gauza ezberdinak egiten ditugu, niretzat, bi gauza, bi ereduak ikusten ditugu. Alde batean egiten duguna da guk egindako implanteak edo materialak edo matrizak sistema gure materialak ze inpaktua edukiko dute gure gorputzan ikertzen dugu. Horretarako begiratzen dugu sistema immuneari, material hau edo implante hau gorputzan sartzerakoan azeptatzeko edo ziurtzeko. Onartuko duen ala ez ikusteko. Claro, ze hori da nagusi, gorputzan sartzen duzun edozein gauza kanpotarra, erantzun immunologiko bat espero da, eta ez badu onartzen, kanpoko euna, edo kanpoko zelulak, edo kanpoko material hori, matriz hori, hori ez du ezer egingo. Gertatzen dana da... arazoak sortuko ditu batez ere. Bai, kanpora bota egingo du edo matriz berezi baten barruan sartuko du. Egiten duena da gure gorputza detektatzen du zeozer berria gorputzetik kanpoko zeozer materiala handaoela eta bidaltzen dute zelula batzuk makrofagoak edo lekura eta makrofagoak saiatzen dira materia haul jaten eta ezin badute beste kroniko respuesta kronikoa agertzen da, baina egiten dutena da proteina bereziak botatzen dute, kolagenoa eta materialoi kolagena pile bat botatzen dute eta ez dezu materiala ikusten. Eta azkenean gorputzetik kanpora bota egiten da. Eta zu prestatzen dezu materiala
zure zelulekin harremanetan jartzeko. Claro. Eta ez badira... Alderantzizkoa gertatzeko. Bai. Bai. Eta gero hori da gauza bat, eta gero beste gauza... Beraz egiten dituzue frogak ikusteko Bai. zelan erantzuko luke Bai. gure sistema immunologikoa, Hori da. material baten aurrean, beste baten aurrean, Hori eta da. bar. Vale. Biokompetenteak izateko... Bai, laborategian pizkat murriztuta gaudez, makrofagoak erabiltzen edo beste zelula pila bat daude sistema immunean, eta Oso ez dugu... konplexua. Bai, oso komplexua da, eta laborategi pila bat daude sistema immunen espezialitatutak daudenak. Vale. Guk egiten duguna pizkat lehenengo barrera begiratzea, makrofagoaren erantzuna. Eta, Bai, aurrera jarraitu. vale, eta gero ere sistema immunea ikertzen dugu patologiaren barruan. Guk egin duguna azkenengo urteetan da Gaixotasunaren barruan, ez da? bai, gu ehun bat birsortu nahi badugu edo kanpoan ingenieri sortutako ehun batek gure gorputzan sartu nahi baduzu, gure gorputza osasun egun behar da. Eta hori da, zu patologia bat desunean, Gaixotasun bat desunean, sistema immunea aktiboa dago. Claro. Eta orduan, zu sartu Alerta dezakezu, dago, ez da? bai, zu sartu dezakezu ehun barri bat osasun dagoena, baina ingurunea gaixorik badago, ez du ezer aldako. Ehun berri hau ere gaixoa jarriko da, edo bihurtuko da. Orduan gu begiratzen duguna da, gure materialak lehenengo gauza egin behar dutela da, sistema immunea pizkat gelditzea, eta alde batera ehun berri bat birsortzea. Bi gauzak batera. Hori da, ideia nagusiena. Ez da batera erreza, Ez da. batera erreza. Baina, bai, ez dakit zelan esan, baina izugarrizko ikerketa gai interesgarria iruditzen zait. Begiratu dezagun apurtzu bet etorkizunera. Ez da erreza. Eta ez gara futurologoak, ez da, baina nik baita ere azken aldi honetan irakurri dut, organoak sortzeko, egunak eta organoak sortzeko eredu hobeena da bizidun bat. Bai. Laborategian, arazo pila, galdera pila, akatzak eta bar, bizidunak. Beraz, hasi naiz irakurtzen, adibidez, hasi garela txerriak eta erabiltzen, eta txerriak nolabait gizakirantz bihurtzen, genetikoki. Hau da, euki dezakegu txerri bat, nun behar bada zelula mota batzuk, eta matriz batzuk, eta gizakienak dira, eta hor egiten badugu txerri hori sortu baino lehen, hau da enbrioietan eta sartzen baldin ditugu zelula horiak, eta behar bada lortu ditzakegu gizaki organoak txerri horretan. Horruntze behar bada jotzen dira benetazko eredu bizidunak erabiltzea izan daiteke gure aukerarik onena, ala hor baita ere milaka arazo aurkituko ditugu. Mila arazoak. Beti. Baina ez da estrategia ona izan daiteke ere bai. Berriro hemen klinikara pasatzeko laborategian edo txerrietan egiten dena gauza pila bat pasa egin behar ditugu. Ez da hain erreza. Eta hau azten ari den ikerketa eredu mota berri bat da,
eta ziur nago hemen urte pile bat emango ditugula zeo zer lortzeko. Baina ere arazoak dut. Animalietako materialak edo eunak gizakin barruan erabiltza ez da hain erreza. Ulertzen dut genetiko txerri hauek aldatzen dutela, baina ez dut uste hain erreza dela. Niretzat, ehun birsorkuntza aukera ona da, baina birsorkuntza gorputzaren barruan. Baina horretarako gauza pila bat kontuan hartu behar ditugu. Lehenengoa da patologiak edo gaixotasunak ondo ikertu. Gu zeo zer ona han botatzen badegu, baino beste arazo bat lurtratu edo hor barruan badago ez da konponduko. Orduan lehenengo arazoa, patologia edo gaixotasuna bukatu behar dugu, eta gero ehun berria berreskuratu. Bai. Bueno, biok bizi gara Holandan, Maastrichten, eta biok egon gara hor ikerketa lanetan, denbora ezberdinetan, baina, bueno, urte batzuk bizi gara hor, ni izugarrizko esperientzia polita izan nuen antze, uste dut zu baita. Bai, gustoko hain. Gustora. Eta ni antze mediku japoniar batekin lortu genuen arratoietan jartzen genuen giza azala, eta giza azala hori onartuta zegoenean, hori ezen erreza, baina arratoiek hauek sistema immunologikoa deuseztuta daukate, beraz errezago onartzen du kanpoko eunak, eta horren azpian jartzen genituen minbizi zelulak. Orduan, sortzen zen minbizia erakartzen zituen odolodiak giza epitelio horretik, giza azala horretik, eta orduan lortzen genuen eredu bat, hau da, arratoi batetan giza minbizi bat, eta giza odolodiekin. Eta hori oso eredu egokia zen ikerketarako, nik ikertzen nuena zen hori zelan minbiziaren aurka egitea, odolodiak deusezten odolodien elikagaiak minbizi zeluletara ez heltzeko. Eta, hori orain dela urte pillo. Zuk egiten duzun ikerketan, zer nolako... Ezke zure ikerketa gaia izugarri aurreatu egin da. Naiz eta arazo pila, naiz eta hainbeste gauza berri agertu, eta ikertu behar hainbeste faktore jokatzen dute horreta, baina asko aurreratu egin da, aipatu duzu gutxienez, organo batzuk edo ehun batzuk bai aldatzen direla eta arrakastarekin, beraz ja prozesu batzuk laborategitik nolabait pasatu indira ospitalera, eta aurrerapen bat ikusten duzu hemendik behar bada urte batzuetara? Ehun ingenieritzarekin, bueno... Zure ikerketan... Gure ikerketan, aurrerapenak egunera egiten ditugu, baina horrela zer garrantzitsua gizarterentzako uste dut oraindikan urte batzuk behar direla. Eta nire ustez garrantzitsuena izango da ehun ereduak sortzea, guk gero drogak frogatzeko eta animalien erabilera murrizteko.
eta drogak pazienteari edo gizarteari askarrago ailegatzeko baita ere. Vale, hor daukagu helburu nagusi bat, ez da? Hau da, halako ehun ereduak sortzen baditugu, eta hor farmakologia, ez da? Hau da, farmakoen eraginak aztertzeko animaliak erabili beharrean, beraz, etikoki, baita ere bioetikoki egokiagoa, hori da helburu nagusia, eta hori ja egiten da asko, hau da, halako laborategi ehunak edo ez dakit, garun esferoideak, garun zelulak, neuronak daukaten nolabait pilota, 3 dimentsioko pilota hauek, eta erabiltzen dira aztertzeko alako terapiak edo laborategian bai. Eta hortik informazio pila bat agertzen da. Oraindikan gauzak ez dira nahiko pasatu industriara. Eta azkenean drogak egiten, droga bat merkatura eramateko industria da bultzaketa gehiena egiten duena. Galdera bat, eta orain guazen apurtzu bet zientziaren alderdi ekonomikora edo begiratu zaun, eta hau baita ere jakin mina daukat, ez dakit begia esateko, ez dakit oso ondo zer gertatzen da. Zuk aurkipen nagusi bat egiten baldin baduzu. Klaro, zuk egiten duzu lan laborategi publiko batetan, diru publikoarekin, aurkitzen baldin baduzu zerbait erabilgarria dela klinikan, edo erabilgarria baldin bada farmazeutika enpresa batetarako beraien drogak testatzeko, frogatzeko, eta abar, hor daukazu zerbait erabilgarri merkatuan. Zein da prozesua? Zelan doa zuk garatu duzuna nor erabiliko du eta nor jasoko du horren nolabait nor jasoko du dirua? Nor jasoko du abantai horren pasu pila ezberdinak daude han. Lehenengo gauza da, zeo zer berria egiten badegu, baliozkoa, lehenengo gauza da patente bat egitea. Hori unibertsitatearekin egiten da. Eta hemendik ikertzailea 100% edo 10 batzuetan hartzen du. 100%. Esaten duzunean ikerlaria da ikerketa taldea. Ez ikerlaria nire bankura, baizik eta zure taldea jaso dezake 100% 10 gehienez. Bai. Vale. Baina pertsona, Gauza bat da, unibertsitatea 190 edo 95 jasoko du. Gero, zure institutoa edo ikerketa institutoa beste 100 beste parte bat. Eta gero, zure taldean barruan, beti 5, 6, 3 pertsona lan egiten dute eta haietan banatzen da. Baina gehienekoa instituzioetara joaten da, ez langilearentzat. Baina langilearentzat ere bai. Beraz, hori da lehenengo pasua. Argitarapena, berrikuntza horren argitarapena egin duten pertsonak, hau da, argitarapenean agertzen diren izenak, horiek bakoitzak zerbait jasoko du bere boltsikora. Vale. Zerbait jasoko du, ez dakigu oraindikan zerbait jasoko dutela edo ez. Lehenengo gauza da patente bat egitea. Demagun patentea dagoela. Patentea dirua kostatzen du. Baina patentea badago. Patentea badago. Bai. Diru pila bat, Eta gero mantentzeko, eta Europan, Euskal Herriko Unibertsitateak patenteak atera ditu, hori gertatzen da. Bai. Ez da erreza, gertatzen da. Patentea daukagu. Nire ikerketetan prozesua bere zaila da. Patente bat,
patente bat dakazu, baina gero zuk egiten dezuna gizakiekin erabiltzen nahi badezu, lehenengo gauza da animaliekin frogatzea. Animali txikiak, arratoiak, konejoak eta gero handiagoak. Vale? Intziak eta primateak eta gizakiak edo. Vale. Baina pasu horietan aldaketa bila bat egin behar dituzu. Hori gutxienez 10 urte. 10 urte. Bai. Eta gero gizakietan... Eta diru pillo. Pila bat. Nor jartzen du diru hori? Norbaitek. Pribatuak. Bai. Beti. Zu bilatu behar duzu dirua. Bilatu behar duzu dirua. Hori aurrera emateko. Ez unibertsitateak, zu. Enpresa bat egingo duzu. Bale. Enpresa bat sortu behar. Bai. Unibertsitate barruan. Beraz, publiko-pribatu enpresa bat, ala ez zure enpresa. Zure enpresa? Zure enpresa egiten dezu, ez dakigu zeinena da patentea, unibertsitateena, zurea eta beste pertsonekin. Den patentea handago zu enpresa sortzen dezu eta gero ikusi behar dezu patentea unibertsitateari erosi nahi badezu edo unibertsitatean egongo da edo galera pila bat daude, aukera ezberdinak eta... enpresa bat sortu behar dizu. Enpresa horiekin, zut dinero publikoa edo pribatua jaso behar dizu. Bai da, dinero publiko pixka bat hartzea posibilitatea da, baina gehienetan egiten dezuna da norbaitek zure enpresan barruan sartzea edo un inversor eta horrela jarraizten dezu 10 urte edo 20 urte zeren eta zu gizakian frogak hasten dezu baino ez dakigu zure prozesua, teknika, materiala edo droga funtzionatuko dela. Zu animalitan frogatu dezu, baina hori ez da... Bai, eta askotan animalitan funtzionatu, baina gizakietan ez. Ez, den aldaketak egin behar dituzu, eta gero, zehozer zure eskuan, zehozer badezu gizakian lan egiten duena, zure enpresa izan behar da, hasi egin behar da, nola esan dezaket, kapazitatea izan behar du hori merkatutara eramateko, ez da, inerreza. Nik ez dakit, ez da nire gauza. Vale. Baina gehienetan zure enpresa norbaiteri. Ez zaude oraindik. No, eta ez da nik gustatuko daukadan gauza bat. Gustokoa daukadan gauza bat. Baina gehienetan zure enpresa txikia beste enpresa handiago bat hartuko du. Beraz, prozesu luzea, oso luzea, 10-15 urte, klinikara heldu baino lehen, segurazki, garestia. Oso garestia. Eta gainera, behar bada, biderdian geratuko daiteke. Geratuko zara. Ziur nago, ez gara hor sartuko, ez dugu meloi hori irekiko, baina ziur nago aukerak daudela hori asko hobetzeko. Bai, pila bat. Eta denpora horiek murrizteko, behar den dirua baita ere murrizteko, sistema publikoak jarri duen dirua hobeto berreskuratzeko, gainera Espainian ez da erraza. Nolabait herritarrei arinago heltzeko, baina ez da gaurko gaia. Bukatzeko, ja daramagu denpora luze bat, oso interesgarri aurkitu dut zu azaldutakoa, Sandra, eskerrik asko, baina bukatzeko gauza pare bat. Atzerrian bizi zara, Australia, Holanda, Suizan, Friburg,
egoera herri horietan zientzia profesionalentzat antxerakoa Ez. asko zer hobeagoa. Bai. Hortik baita ere, hobekuntza pilo egin behar ez da? Hobekuntza pila bat egin behar da, diru gehiago dago ikerketzeko. Diru gehiago. Euskal Herriaren barruan hobeto gaude Espainiara Estatu begiratzen estatu badiogu, Mhm. baina Europarekin konparatuz lana egin behar da. Lan egin behar da. Nik askota ez den dut. Dirua da, izango da arazo bat noski, baina baita ere beste hainbeste gauza, nik Holandan ikusi nituen ereduak, baita ere, uste dut egokia dela atzerrira jutea, baita ere begiratzea zer gertatzen den hor, eta azken batean, Euskal Herrian daukagun ikerlariak atzerrian egon dira. Gehienak bai. Gehiengoak. Bai. Eta ikusi dituzte beste gauzak egiteko beste ereduak, eta behar bada gauzaren bat hobeto egiten dugu hemen, ez dute ezetz esaten, baina gehiengoa behar bada kanpoan herri hauetan, Holandan adibidez, edo Suizan, Australian hobeto egiten dira, eta zergaitik ez erabili kanpoan egon diren hainbeste zientzilari hauen jakintasuna, ikusi dutena, hemen ezartzeko, baina behar bada zuen hitza ez da... Diru gauza bat da. Diru gauza bat da. Dirua, Vale, hor utziko du orduan. dirua eta... Ez da gauza kulturala, ez da gauza nolabait antolaketa, ez da diruaren erabilpena, baizik eta diru kantitatea? Gauza guztiak. Suitzan adibidez, gizarte guztia dago beraiek dakite zientzaren Garrantzia. garrantzia adibidez. Australian ez, baino dirua dago. Dirua dago. Bai. Bai, Suizan hitz biak dira. egin dugu lehen apurtxo bet honi buruz. Bai. Daukaten gainera hezkuntza, zientziari begira, zientzia teknologiari begira, ni harrituta geratu nintzen Lausanne eta Ginebran, unibertsitateak dituen laborategiak, baina ez unibertsitateko ikaslentzat bakarrik. Daukate laborategi batzuk ikasle pre-universitarioentzako. Hau da, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, batxillergo, FP, bueno, 5 urtetik aurrera, hor daukate unibertsitatean izugarrezko programazio bat Bai. zientzia praktikoan, nun umeak eta gazteak proiektuak garatzen dituzte laborategietan eta hainbeste arlotan, ez da? Bai, oso garrantzitsua da gizartea zientzarekin harremanetan jartzea. Eta unibertsitatea baita ere... Gauza horiek gehienetan unibertsitatearen aldez etortzen dira, baina ez... Baina, bueno, gizartea ez da gauza bakarra. Gu jakin behar dugu gure dirua, gure impuestoarekin egiten dena. Eta ikerketa egoteko dirua erabili behar da. Zuk ikerketetan erabiltzen badezu dirua, beste gauzetan ez dezu erabiltzen. Bueno, orduan, ekonomiko indarra, zenbait indarra behar dezu. Bai, baina ez da, diru falta, diru pilo ordaintzen dugu gure zergatan, eta galdera da, zelan erabiltzen dugu, nora doa, noren poltsikora batzutan eta zer gauzetan, armak eta gaur egun gainera militarismoa haunditzuz doa, eta benetazko garrantzia daukaten, aurrera juteko benetazko garrantzia daukaten gauzak, alde batetara hasi gara uzten, eta nolabait destrukzioa deusezketa eta gauza txarrak erakartzen dituen gauzak, adibidez hori nire hori da, nire iritzia, militarismoa eta armak eta gaur egun gertatzen den hau guztia, nire ustez, Euskal Herri barruan ez da intxarra, gu Euskal Herria hiri industriala bat da,
eta azkenengo urtetan eduki genuen politikarekin norbaitek nabartu zuen, industria eukitzeko ere zientzia behar dezula, eta bi gauzak batera etorri behar dira. Bai. Orduan, Politika Euskal Herrian, egoki batzuk. bai, Euskal Herrian, baina Europarekin konparatzen ez da gauza bera, Eta gero, kanpoan, gauza kaskarragoak dira. Prozesuak, burokraziak. Hemen, horrible. Bai. Horrible. Baina... Vale, bukatzeko azken bi galderak. Bai. Emakume zara, seme alabak dituzu. Bai. Bueno, hemen biologia podcast honetan eduki dugu emakumeak zientzian nagusiki, kasu honetan ikerkuntza izan da nagusia, zure ikerkuntza, baina hor baita ere hainbeste hobekuntza egin behar dira emakumearen egoerari begira, esan dezakegu gauzak hobetu direla azkenengo hamarkadetan, baina zein da zure iretsia honi buruz, zer nolako gauzak edo zer nola gauza bat aipatu dezakezu edo pare bat nahi duzunak, zer hobekuntzak behar dira benetazko berdintasuna lortzeko eta emakumearen beharrei entzuteko zientzia profesionalean, sistema publikoan batez ere, pribatua da eta baita ere bere gauzak egin behar, edo orokorrean. Vale. Ikusi duguna da, azkenengo urtetan gauzak hobekoak dira, emakumeentzat. Ikusten duguna da doktoretako mailara ailegatzen diran pertsonak direla 50 mutilak eta emakumeak. Biologian emakume gehiago? Emakumeak eta ingenieritzan eta ikertzaileak bezala. Ikertzaile orokorrean. 50. Doktoratua mailan. Baina gero gauza ez dira berdinak. Orduan, gu nagusien puestoak eta hola beti gizonak dira. Hemen gauza pila bat dira. Goi mailako postuetan buruzagiak gizonak oraindik. Bai. Gauza bat da... Igogailu hori aldatuz doa, poliki? Ez dakigu. Zeren azkenengo hobekuntzak egin direla orain dela 2 urte, ez dakigu zer nolakoa izango da 10 urtetan, ni behintzat instituto baten nagusia izango naiz, ez dakigu. Hori ez dakigu orain. Da zure burua? Bueno, ez dakigu. Gauzak aldatzen dira. Baina guk ikusten duguna da doktoratuko mailetetik instituto baten nagusiaren posturaino emakumeak txak erortzen dira kate horretan. Eta ez dakigu zergatik. Gauza bat garrantzitsuena niretzat da gu gure familiaren barruan, ez zait importa ze familia mota, Zu bakarrik zaudena, baina zu gurasoak dituzu. Ez dut bakarrik esaten zu umeak dezunean, baina zure gurasoekin, zure semea, zure arrebarekin, zure esparekin. Emakumeak dira beti zaintzen dutenak. Bere maila ezberdinetan. Hori uki behar du lehentasuna. Hau da, ez nolabait, edo zure ingurua, ez du bultzatzen arrakasta profesional horretara, behar bada, baizik eta zure bete beharrak emakume bezala, bete beharrak, esan nahi dut, zaintzea, umeak... Gauza bat da gizartea bultzatzen dezuna egitea, eta nola emakumeak direla baita ere. Ni ama bezala, nire
jokaera ez da nire gizonaren bezala. Hori gauza bat da, nire semea gaixoa bada, ni juten naiz lehena. Orduan, ni lanetan batzutan kanpora joan behar naiz, nire semearekin zaintzea, edo... Baina ikusi deguna baita ere da, doktoratu mailan dauden emakume pila bat, adibidez, postdoktoratu bat edo ikerketak egin nahi badute kanpoan, eta bere gurasoak pizkat zaharrak badira, beti izaten duten ez ni amarekin edo aitarekin egon behar nahi zaharra direlako, eta bere anaia ez du gauza bera egiten. Gizarteko modelu batzuk oso zaila dira aldatzeko. Hori nik ikusi dut baita ere. Niretzat gizarteko arazo bat da. Nik hori ikusi ditut bai gizonak, bai emakumeak postdoc hori egiteko, kanporan egiteko behartasun horren aurrean, eta nik uste dut nigo naiz hainbeste herrietan, 25 urte atzerrian bizitzen, baina oso egokia ikusi dut niretzako. Libre nintzen, eta aukera hori hartu nuen pozik. Baina ez da egoera guztientzako, eta ezagutzen ditut kasu batzuk, nun doktoratu bikain bat egin ondoren, bai gizonak eta batez ere emakumeak aukeratu dute ez jarraitzea zientzia karrera horrekin, naiz eta prest egotea eta izugarrizko formakuntza eta doktoratu bikain bat egin eta gero baldintzak behar bada seme-alabak dituzte edo gurasoak zaindu behar edo hemen daukate baserri bat, etxe bat, eta nire gizona, nire emaztea hemen gelditu nahi, ez naiz beste herri batetara jungo. Eta hori behar bada aztertzekoa. Ze nik uste dut bai, bultzatu dezagun ikerlariak kanpora, baina egoera baldintzak egokiak, kanpora juteko baldintzak edo egoera egokia ez baldin bada, kontutan hartu dezagun hori postok hori hemen egiteko. Osea, guztiak jun behar dira atzerrira. Osea, bueno... Horietako gauza pila bat daude, eta... Horregatik da garrantzitsua entzutea ikerlariak, entzutea pertsonak, entzutea emakumeak, zein da zure egoera, zeran aldatu dezakegu hau, zientzia hobetzeko eta zure bizitza hobetzeko, eta guztiok irabazi. Uste dut hor komunikazio prozesua asko hobetu behar dela. Eta emakumeen ahotsa entzunein behar dela eta daukan garrantzia eman behar diogula eta horren arabera politikak sortzea. Nik pentsatzen dut gainera gauza pila bat aldatu direla, baina aldatu dira biontzako emakumeak eta gizonentzat. Pizkat mor flexibilitate gehiagoarekin zure kurrikuloa baino gauza bera da biontzat. Umetxo bat eukitzerakoan, haurdun bazaude eta gero umearekin, gehienetan zure kurrikuluma ematen dizute urte terdi bat. Esan nahi dudana da, zure kurrikuluna presentatzen duzu, dirua eskatzeko, zu idatzi nahi dezakezu, idatzi aldezu urte terdi bat galdu dezula, ama izan zarelako. Baina gizonei gauza bera da. Nola izan daiteke gauza bera? Ez dut ulertzen. Hori da niretzat zerbait asko azerretzen zaitena. A ber, ez dut ondo ulertu. Gizonak... Zuke zenbait beka edo programetan dirua hartzeko zure kurrikuluma aurkeztu behar dezu. Eta orduan zure kurrikuluma beste ikertzaileekin konparatu egin behar da. Orduan, konparaketa ona izateko, esaten dute zuri urte terdi bat gehiago ematen dizuegu ama izan zarelako. Baina itatxoari baita ere. Vale. Orduan, nun dago... Claro, eta nun dago bekuntza? Ez da gauza, bera, ama izatea edo aita izatea. Claro. Batzutan bai. Baino gehienetan,
ez da gauza bera. Ba, Orduan, hainbat Horren eragina egin diren hainbat zure- hobekuntzak claro. ez dira Ez dira nabaritzen, ez dira Ja, parekoak. bai, hori da. Bai, ze azken batean ezberdina izan da ama izatea, aita izatea, eta horren eragina kurrikulumean, ez da? Bai. Baina modu berean aztertzen dira. Bai, eta gainera zu lanetik kanpo zaudenean, ikerketetan gauza bere berezi bat gertatzen da, eta da, zu ez dezula inor zure lana egiteko. Zu denda bat lan egiten dezunean, eta joaten zarenean ama izateko, 4 hilabete edo la, norbaitik joaten da zure lana egiteko. Baina zu ikertzailea zarenean, zu joaten bazera, ez dago inor zure lana egiteko. Zure lana beteko duena. Eta gure taldean adibidez, pertsona batzuk handira bere doktoratua egiten, edo ikasten, edo zure laguntza behar dutela. Eta ez dago inor zure aldez lan egiteko. Ez du asmatu alternatibarik. Bueno, alternatibak badaude, baina ez dira derrigorrezkoak orduan ez dira egiten. Ez dira egiten. Osea, ez dugu nola ofizialki ez dau politika bat esateko, bueno, emakume hau laborategien zuzendariak behar da, hor daukagu 2 doktoradu Postok bat jartzea, hilabete 4 hilabetetako edo urte batetako han egoteko zure lana, zuri lanarekin, bai. Orduan, orokorrean adibide bat da, hori ez da gertatzen. Beraz hor, ikasle horiek egongo dira zuzendaritza barik denporaldi bat, ez da? Baina hori ez da gertatzen dena da, zu etxean Etxetik, lan egiten dezula. vale, hori da realitatea. Aurdun zaudenean eta emakume txikitxo bat dezenean. Claro, hor hartzen duzu, Ez dezu... hartzen duzu responsabilitate hori. Hombre. Claro. Bai. Horrelako gauza pila bat Pila da. gertatzen dira. Eta ez da... Behar bada hori buruz tontakeria bat da, eduki dezakegu elkarrizketa bat zurekin eta behar bada beste emakume batzuekin ikusteko alako argitaratzeko edo kaleratzeko alako gauza zehatzak, zer gertatzen da. Hori bai zehatza da, baina eske niretzatzen sorpresa bat. Harrituta nagoen. Edozein lekutan lan egiten dezunean, zu... Claro, zuzendari bat. Guten baldin bada, jarri behar dute beste zuzendari bat. Punto pelota. Ez dago alternatiba. Vale. Bueno, azken galdera. Beti galdetzen dut. Daukagu hainbeste erronka inguruguneari begira. Eta galdetzen dut gonbidatuei, zer nolako nik deitzen diet ekotxorrakeriak, baina, bueno, zer egiten duzu zure eguneroko bizitzan esan nahi dute, zure ohiturak, behar bada ohituraren bat aldatu duzu, edo ekintzaren bat egiten duzu, zure impactua, ingurugunean duzuen impacto negatiboa murrizteko eta impactu positiboa handitzeko. Nik pentsatzen dut pertson gehienak bezala gauza berak egiten dudana, bat etxean birziklatzea, bizikletaz ibiltzen naiz, pila bat, Donostian gauza... Bikaina da gainera. Baina ez nago ziur zenbait izango da impactua ingurunean. Nik egindako gauza txikitxoarekin. Bueno, bizikleta nagusi, zure osasunean... Nire osasunean, bai. Oso ona, baita ere, osasun mentalan, ez duzu kutsatzen, edo kutsatzen baldin baduzu, bizikleta daukan materialak eta, noski, baina oso txikia da, kotxeekin edo motorrekin eta konparatuz. Beraz, hor, eragin positiboak argi eta garbi. Beraz, adibide bikaina da. Zakorrantziak erabiltzea Donostian oso
garrantzitsua da. Erabiltzea, zer? Zakarrontziak. Bai. Hori da, Bai. kalean, Baina behitu, kalean botatzen ditugun gauzak itsasora joaten dira. itxasora juten dira. Eta Hori hor da, bai, niretzat da, kolillak, zerbait bere garrantzitsua. oso kaltegarriak eta beste hainbeste gauza. Baina baite, lagun bate itzuli da Japonetik eta aipatu du hor zaztarrontzerik ez daudela. Jendeak super formala eta super izugarrizko hezkuntza dauka eta zikinkeriak eta gordetzen dituzu eta etxean botatzen dituzu. Etxera ematen dituzte eta etxean bota. Bai. Bueno, ia noiz heltzen gara. Ia noiz heltzen gara horra, hori da beste asunto bat. Baina uste dut, jo ditugun gaiak eta oso interesgarriak izan direla, mila esker ona etortzea gaitik, Donostitik Bilbora etortzea gaitik, mila esker Bioekologian podcast honetan parte hartzea gaitik, bereziki gainera emakume zientzia programan eta emakume zientzian proiektuaren laguntzarekin eta egongo gara behar bada izango ditugu beste aukerak hau ikusteko aurrerapenak ikusteko zure ikerketa gaian eta baita ere beste gai adibidez emakumeen egoera zientzian edo baita ere aipatu dugun laborategiki klinikara prozesu horien hobekuntzak edo halako gaiak behar bada beste egunen batetan baita ere landu ditzakegu. Vale. Eskerrik asko. Mi esker. Zuri.